Kaixo, deno ditzen moz, bueno, nintzien ez, bai? Eta gakoan jolas bat proposatu izuek, bai? Jolas honetan, suposatu, basamortu batean gaudela eta aurik ezakagula, bale? Hortako, horra ziko naiz, bale? Punto batikana ziko naiz, eta bide bat jarraituz, bale? Saiatuko naiz zura aurkitze, bale? Oain! Hemen, bitrapo azkar, bale? Bitrapo zar da azkar. Hau, ikizan horien, ni ondarren gainean ibiltzeko eroliko ditudan zankoak, bale? Lehenbizia hori horiko dugu. Honen iritsiko gira, kolea dantuk iraino. Eta, suposatu dugu, tabla dara, txamperua, bale? Hemen, esita jarriko naiz. Eta, duren goinean gobila, bale? Behera lehen iritsiko gira, bai? Biristaten utziz. Eta, zurnalde hori iritsiko gira, bai? Hemen, pintza hoekin, bale, baso amortu gara arkitu ditzazkegun eskorpioi batzu dazket, hemen. Bale? Ba, eskorpioiak saiestuko ditut, bale? Eta, kaptuseko laberinto batean sartuko naiz. Bale? Laberintoa zarkatuko, eh? Eta gero hor, bukaera, ikusiko dituzue, bale? Ur botella batzu. Bale? Hoitako bat hartu, eta berriro nirasilako puntu profetetoreko naiz. Bale? Venga, hasiko naiz, bale? Demostrazio bat diteko. Amerra. Hau eginez, bale? Zanto batean, hoi bat bakaren jarretan, horreko mantelduz. Toalla de autofilaña como una vez. Venga, ahora sí. Me he ido a hacer con una vez. Venga. Está por la camisola. Suti, hacer con una vez. Ahora ya no tengo nada, ¿vale? Escorpio ya de autofilaña. Soy esto, voy tú. ¿Vale? Esta la voy a entrar a tu vez. La voy a entrar a tu vez.
korpio ere pasagoetutu ahal. Jarrikoan ez, eta bera, azkeneko alian betxak ikuara. Venga. Zoin botan jartzen aiz. Eta, venga, azken txampaia. Vale? Hau izan da. Lortueten ur guztia, bale? Bueno, hoxe izan da dena, bale? Espero gustatu izan da, eta zuek guen etxean praktikatu, bale? Bentsatzen mendikoen ideia batzuk hartu nahi behar maitu zuek. Venga, animo bat, mugitu etxean!